Langileon elkartasunez blokeoa hautsi lelopean, Kubara bidaltzeko, osasun materiala bidaltzeko kanpaina egiten ari gara. Kubako sistema sanitarioa eredugarria izan arren, egun sendagaien oinarrizko sendagaien 50% baino ez dute, eta hau guztia gertatzen ari da, pairatzen duten blokeo ekonomiko, finanziero eta politikoarengatik. Hemen eta beste lab egoitzako nagusietan biltzen ari garen materiala eta ekarpen ekonomikoa bideratuko dugu Kubara, Euskadi-Kuba, Sierra Maestra Euskadi eta el desembarco del Granmako bitartez. Eta, eskertu nahi dugu jasotako aportazioa, benetan zoragarria eta eredugarria izan da, eta animo, eta oraindik badago aukera, taupada markagailuak erosializateko ekarpen ekonomikoak jasotzeko bizum baten bitartez. 0477 kodearekin, taupada markagailuak kontzeptuan jarriz, bizumeko doaintza egin dezakezue. Gora Euskal Herriko langileriak, biba Kuba Libre!